Bizitzen ari garen egoera dela eta hainbat festa eta ekimen ezingo ditugu ospatu, hala ere Debaku udalaren nahia azken urteotan abiatutako euskal kulturaren transmisioaren lanarekin jarraitzea da. Horrexegatik, baldintza berezietan baldin bada ere, Iturriondoan ospatuko dugu. Iturriondoan programaren helburu nagusienetako bat euskaraz sortzen den kultura jakitera ematea da, eta horrexegatik bertako zein kanpoko sortzaileekin egiten da lan. Zentzu horretan, arreta berezia jartzen da, euskaraz sortzeko prest dauden herritarrengan, izan ere, euskerazko edo euskaraz egiten diren harreman berriak jostea da beste helburu nagusienetako bat. Azkenik, Debaku udalak segurtasun eta osasun neurri guztiak bete daitezen bitarteko guztiak jarriko ditu, eta horrexegatik herritarrei eskatu nahi diet segurtasun neurri horiek bete ditzaten guztion osasuna berma dadin. 7 urte dira Iturriondoan ekimena abian jarri zela. Ekimena moldatu beharra izan dugu gaur egungo egoerak eskatzen dituen baldintzak bete ahal izateko. Baina bere helburuak eta espiritua mantenduko dira. Ekimenari izena ematen dio kokalekutik mugituta ere. Aurtengoan, edukiera eta pertsonen arteko segurtasun tarteak mantendu ahal izateko, Plaza Zaharreko iturri ondotik Euskal Jolas frontoira mugituko gara. Hartzeren poemak dioen moduan, ur berria edaten dut, beti berria den ura, betiko iturri zaharretik. Esaldi horrek, ondo baino hobeto islatzen du Debaku udalak bultzatu nahi duena. Berritasuna, irekitasuna, aniztasuna, gurean sustraituta. Izan ere, interesgarria iruditzen zaigu bertakoek, debarrek, lekua izatea ekimen honetan. Irudia, musika, poesia, bertsoa, izango ditugu aurtengo edizioaren adierazpideak. Alor ezberdinetako artistak lekua izan dezaten. Aurtengo Iturriondoan programa uztailaren 3an hasi eta abuztuaren 7an amaituko da. Eta aurten Plaza Zaharreko iturririk ez dagoen toki batera pasako gara Euskal Jolasera, daukagun egoera daukagulako. Beti bezala, urtero bezala, ostiraletan izango dira ekitaldiak, gaueko 10etan, eta saiatu gara beti bezala ekitaldi diferenteak edo disiplina ezberdinetako saioak ekartzen. Hasiko gara uztailaren 3an, Matriuskarekin, antzerkia da, Donostiako Poltsikoko antzerkisarian saritua. Gero pasako gara uztailaren 10ean Iturrian jazz egitera. Iturrian jazzen herriko jendeak parte hartuko du, herriko kontalariek eta jazz esblai edo jazz musika improvisatzaileek hartuko dute parte. Uztailaren 17an begiradak, 7 urte beteko ditu, Iturriondoan programak bezalaxe, aurten. Uztailaren 24an bertso saio bat, 31an antzerkia eta dantza uztartzen dituen beste ekitaldi bat, Sagartu izenekoa, eta azkena, abuztuaren 7an, Izaki Gardenak musika taldearen kontzertua. Ekitaldi hauek berez 16 urtetik gorakoentzat antolatzen dira, eta halaxe egingo dugu aurten. Naiz eta herriko bi ekitaldiak, hau da, Iturrian jazz eta begiradak, horiek biak bai herrikoak dialako, irekiko ditugun gaztetxoagoi ere aukera emango diegun bertan parte hartzeko. Dana dela, kontuan izan behar da, COVID-a dela eta hartu behar ditugun neurriak errespetatu behar ditugula, eta orduan bertara joaten diran guztiak kontuan eduki behar dutela, saio osoan bertan egon behar dutela, eta aulkitik ezin diala mobitu. Orduan horren arabera erabaki beharko dute parte hartu beraz. Iturrondoko programa honetan parte hartzen dut begiradetan. Porque gustatzen zait, euskera mailan defendiu, herri honetan, nare adinean, pixka debekalto izan zen euskera, eta orain, libertade honekin, poz handiz, hartzen dut parte begiradetan, euskera defenditzeko. Nik ere erretxuk bezala, begiradetan hartuko dut parte aurtengoan, iruditzen zaitelako begiradakek euskarari eta euskal zalei ere beste plaza bat ematen digula herrian,
eta gazteek eta nerabeek ere ikusi dezatela herritarrok ere parte hartzen dugula bai idazterako orduan eta bai irakurtzerako orduan garrantzitsua etorkizunean beraiek ere jardun daitezen. Ni jaseko musikaria naiz eta iturrian jasen hartuko dut parte. Ekitaldi hau azkenean 2 festivale juntatu dira, batera tokatzen zenez, indarrak batu ditugu, eta hori azkenean ipuin kontalariak eta 2 musikari Inigo Ruiz de Gordejuela eta ni egongo gara musika improvisatua jartzen ipuin horiei. Nik usten dut atmosfera kuriosoa sortuko dela.